Kaixo, hau nire ikastola da. Zubi zaharra deitzen da. Hau nire gela da. Eta hauek nire ikaskideak dira. Kaixo, ni Ainhoa naiz, laguntza irakaslea naiz. Kaixo, ni Itxaso naiz, musika irakaslea. Baina aurkezpen honetan, pertsona garrantzitsuena falta da. Begoña naiz, kuadrilla honen tutorea naiz, 2 urte daramat haiekin lanean eta pospozik nago guztiekin. Oso langileak eta jatorrak direlako. Eguraldi txarra egiten zuen. Eta horrezagatik ikastola barruan geunden. Loiuari tapa eta anasi zen Bapatean, loiua den gauza harrigarri bat gertatu zen. Isabel, barruan ere, banuen hainbat doa eta botere. Amonan gandik jaso nituen, arkerak utzi zidan erabiltzen. Txinparta pindarka ibiltzen naiz, gau ilunenak argituz. Tximista trumoi eta burrumba, ametsak ez natuz. Pilotatxo bat unibertsoan, eguzkiaren bueltan jira diran. Bizi-bizia, gure ama lurra, lurra airea, sua eta ura. Uste gabez misterioso Paris, betea dago mundua. Guazen aurki ditzagun zientziaren sekretua. Neska parta, kable, talambre, mari, kalambre, zirti, tazarta, neska parta, kable, talambre, mari, kalambre, zirti, tazarta, neska. Mari Kalambreren abestea ekarri zigun Artzainari esker, egun triste hura, urteko egunik onena bihurtu zen. Eta nire gela munduko berena zela konturatu nintzen.
Bat, bi eta hiru. Jago naiz. Eta asko maite ditut guztiak. Mua! Mikel Oinez gehienetan, Pepe eta Elbidatoretan, Mohamed lanetik hueltan, Tanekaren bizikletan, mundua doa korrika, hizkuntzaren bide